Apa, ara, Iñaki Perurena. Begira zei gintonika. Zer dara mazu puta kajan? Txakurra, aurre eta zure ama. Dana porkulo hartzera, txinotan erosteagatik. Hemen daukagu puta kaja. Kuanta mari naiz? 1, 2, 3 eta 4, sardina bakalau. Tatxan! Nia, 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 nia. Ara, Balore, 11 aldiz azaldu dizut eta ez dakizu oraindik nola jaso. polita. Izeba, Zure Maitalean. Ama, Gabon! Tori aurraina zaite. Ama, kalimotxo! Edantzazu edo puta kajara. Kaprile diseinua. Janaria sartu eta 22 urtetara. Txitxirioa, ura zerremola txameilua, prizpetak, zerba, zerba, baba, ongoiatxoa, ungurria, kukuluak, amandak. Gure puta kaja behitu. Frozenen ginekologoa bezala. Eta AliExpressekoa... Anabasa! Amatxo, behinatzu hemen bere loa naizen. Zuk puta kaja bat eta nik bi! Garagardoan nire sunarra dengatik trukatzen dizu. Ezin du gehiago, mozkortu behar naiz. Txaplata galanta puta kajarekin. Ea ez dute darkitzen. Begira, garrafurretik lapurtu dudana. Lagundu ez du puta kajara joan nahi! Isildu, plastikozkoa zarela. Ez daki inor, baina txistua bota dut barrua amaginarre barrentzat. Inazi, zatoz bazkaltzera. Puta kajatan hila ustia gara! Ez dago Amazonen! La caixa, la puta de la caixa, la